Gabon alorez, hasiko gara Gatiteko udaleko urriko osoko bilkuragaz. Lehenengo eta behin proposatu nahi dut urgentziazko puntu moduen gai ordenean sartutea Gorordo auzoko inventarioan 19. zenbakiagaz dagoen bidearen, bide publikoaren izaera juridikoaren aldaketaren behin betiko onarpena. Buskatuko dugu puntu hau gai ordenean sartzea, Bildu, GTI eta EJ gai ordenean sartuko dugu orduan, 7. puntu modure. Azken gara, lehenengoko puntu modure, arteko artean onarpena ala gara agokio, Madame Sosa esateko nahi inguruen, onarketa geratzen da. Bigarren puntu moduen, alkatetza dekretu bat dekoguz, honen inguruen informazioa duen batzordean, beraz, eskala izateko, horrean zaingo dugu. Hirugarren puntu modure, hirilurren balio gaintintzaren gaineko zergaren ordenantza hasierako zenbatzea ala badagokio, honen inguruan, batzordean eztabaidatu genuen baita ere, eta proposamen zehatz bat zegoen. Bi proposamen hauek daude mahai gainean, lehenengotaren bigarren anexoaren aldaketa, orain hau dago indarrean, bigarren erantzkina honela geratzen da idatzita. Karga tasa 10% da. Karga tasa desberdinak ezar gaitezke balio gaikuntzaren sortzapen aldetako bakoitzarako. Eta hau da proposatu nahi duguna. Testu bardina, baina karga tasa 3,95 izatea, hau da, tipo positiboa. Eta bestale proposatzen da bere bai, 10. artikolen aldaketa, obarien inguruan hitz egiten dugunean, gaur egunekoa bertan bera geratzea, eta honako hau proposatzea. Heriotza dela bide, irabazteko asmoarekin egiten diren lur eskualdaketetan eta jabaria mugatzen duten gozamen eskubide errealak eskualdatzen edo eratzen direnean, zergaren kuota osoaren 40%era arteko obaria aplikatuko da. Eskuratzailea, kausatzailearen eskontidea, ondorengoa edo adoptatua bada, edota aurrekoa edo adoptatzailea bada. Beraz, bi puntu hauen aldaketa proposatzen da, idazkariaren txosten bat baita ere daukagu, obarien inguruan bere iritzia emonaz, eta buskatu Bildu, GTI eta EJ, beraz, hirilurren balio gehizkuntzaren gaineko zergaren ordenantzaren aldaketa onartu. Hasierako onarpena da, kasu honetan ordenantza fiskala dena, zipiniko bidaliko dugu bidagartia boletinera eta 15 egunez zipiniko dugu jendaudean jendiek donazioak edo iradokizunak egiten. Eskerrik asko. Laugarren puntua, udal titulartasun edo administrazioko bideen aprobetzamendu berezaren ordenantza arautzaileen aldaketaren hasierako onarpena hala badagokio. Hau da, komentaren duna bere bai, zaka ordenantzaren inguruan egindako aldaketak berriro ere zuzentzea. Hau da, ordenantzako 8. artikuluan finantzen inguruan hitz egiten dugunean. Diktamena ere bai eginda dago, batzordean genuen, 7 aldeko boto izan zituen, eta proposamena berdin behar dira. Beraz, oskatzen dagoaz, Bildu, GTI eta EJ. Beraz, udal administrazio edo titulartasuneko bideen aprobetzamendu bereziaren ordenantza aldatuta. Hasierako aldatzen da, publikatu hau, eta diktamenean Dinogun izala, fiskali ofizialera idaztea bidari barra goitan egunez, jendaurrean egon mintabi, jendaurrean dagoen epean erreklamazio diteko dago, behinbetiko onartuta emango da, ordu arte behinbeneko onartua zegoen. Erreklamazio hori badaude, pleno erabakiko du hori. Gai ordenako 5. puntua, 12/2018 aurrekontu aldaketa espedientea, 4/2018 kreditu gehigarri bidezko aldaketa espedientea. Honen inguruan ere bai diktamena bat dekogu, Libero auzoan
daukagun herribidearen konponketarako kreditu espedientearen aldaketa onartzea. Hau ere bai, diktamena izan zuen eta aldeko 7 bozka izan zituen. Bozkatzera goaz. Bildu, GTI eta EAJ, beraz onartuta geratzen da. Bai, onartuta geratzen da aurrekontu aldaketaren hasierako onespena. Eta hau baita ere, Jentaurrean ipiniko dugu, Bizkaiko aldizkari ofizialia bidaliko dugu iragarkia 15 egunez. Eta reklamaziorik badago, onartutzat emango da baita. Gai ordenaren 6. puntua, finantza eraginkortasun txostenen berri ematea, eta honetarako idazkariari ematen dugu. Bai, hauek dira, bosgarren puntuan egin dugun lehen eta hori beti ere aurrekontu aldaketak daudenean. Eta aurrekontu aldaketa horiek remanente tesoreria edo diruzentzak eraginaren bitartez finantzatzen direnean kontuatzailea behartuta gaude aurrekontuaren iragarkortasunaren inguruan txosten bat egiteko. Zergatik egiten dugu gauzak, gero likidazioa egiten denean, ez badugu kontu emoten Bizkaiko Foru Aldundiak egin direzan aldaketa hauek permanente tesoreria bitartez finantzatu direla, hor deskuadre bat egongo zen, zeukiko genuen alde batetik hauek gastu moduen, baina honen kontra zenuen eukiko ingresuak. Horren likidazioa baterakoan, kriston gastu emango zuen eta sarrerak gutxiago izango zen. Horren likidazioa baterakoan, honen arriskoa zein da, regla de gastu ditzen dena, ahonditzea eta eskuditzea. Baina kasu honetan, remanente tesorerian bitartez egiten direzan, finantzatzen direzan, aurrekontu aldaketa hauek, 2013an diputazioak atera zuen foru araua sostenera finantzieran inguruan, artikulan 6,5 honen inguruan, honen bitartez egin aldirez erabili daiteke remanente tesoreria edo diruzentzaren gerakin eta horrek ez dio gero afektauko likidazioa baterakoan, honi dagokien ezbintzat, erregla egaztez. Eta orden, hau esplikatuta, batez ere, egin direzanak, ustaileko batzuk direz, hauek etxeko laguntza zerbitzua, 11.008. Ondo da, eta oskomentata batzuk da. Ez da zertuzi. Dolor de Olivero errepidea, eta Garaiko eskailera. Galdera ez dugu. Eta gire bezala, komisioa montatu ziren, eta zorrik ez. Horrean hau da, lehenoan kontu. 7. puntu module, gaur sartzea onartutako, Buelordo auzoan, 19 zenbakia inventarioan, 19 zenbakiarekin dagoen bide publikoaren, izaera juridikoaren aldaketaren behin betiko onarpena. Honen inguruan baita ere idazkariak txosten bat egin da, zu azaldu? Bai, zintzortzien, ekainaren 17, aipatzen denan. Ekainaren 27an egin genuen honek desafiltazin bideoen desafiltazioaren hasierako akordioa, eta horren hemen uztailaren 6an Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu zen akordioaren iragarkia, eta 15 egunez egondanen jendaurrean ez da inoak horren hasi. Bai geratzen zen, baina geratzen zen aurreko akordioan egiteke, baina ungo akordioa hartu baino lehen egingo zana, eta zen bai ayuntamentuak desafektatzen duen bidearen zatiaren balorazio ekonomikoa eta baita ere egingo den bidearen balorazio ekonomikoa. Hori egiteke geratzen zen. Orduen egin dau arkitekto batek egin dau balorazio hau eta ikusten denez ez dago aldaketa larregirik. Eta praktikamente balorazio berbera daukatenez, ez dugu bete behar. Permuta egiteko Reglamento Bienes de las Entidades Localesen artikulu honek dinona, hau da, ez da behar subasta bidez hau segitu. Eta hori izan batez ere, eta gero konklusioetan, hasierako akordioa hartu izan moduen, hemen baita ere, honek boto kualifikatua dauka, hori maioria absolutaren botoa, hemen biltzen dut, eta hori, zuek da. Hau hau bozkatuko dugu, Bildu, GTI eta EAJ.
Beraz, onartuta. Bai, esan duzu? Eskerrak eta galde. Azkenengoko gai horreneko azkenengoko puntua, eskaerak eta galderak, mal dago zerbait komentatzeko puntu honetan. Hola, nixenda, gaurko osoko bilkura bukatu egiten dugu. Eta orain, 18 publikoak zehuzar esan dugu gara.